Hilabete betetzera gaur Espainiako gobernuak konfirmatzen du egoera iragarri zunetik, eta gaurko eguna aprobetxatu nahiko nuke erraniko etxez etxeko laguntza zerbitzuko zentzarren egoitzako langile guztiei eskerrak emateko. Batetik eskerrak eman aizkizuet erraniarren izenean, baina bereziki eskerrak eman familiarren izenean. Familia horiek beraien konfiantza jarria baitaukate gure zerbitzuetan, eta badakitelako zuela nahi esker beraien aitona amunak zengurasoak ondo zainduta daudela. Badakigu koronavirusa kutsatzeko arriskoa denok daukagula, baino arrisku honek eraginak desberdinak ditu adineko pertsonetan, ez? Eta pertsona kasu hauetan beraien osasun egoera asko larritu daiteke. Hori ez gertatzeko edo hori prebenitzeko babes neurri zorrotzak hartu behar ditugu, hori da gure lana, eta gure lana da pertsonak merezi duten bezala babestu eta zaintzea. Eta zentzu hortan langile guztiek egiten izaten lana benetan txalogarria da. Izan lehenengo egunetikan neurri zorrotzak ezarri genitun eta lehenengo egunetik izaten neurri zorrotzoiek gogor errespetatzen. Eta lan horri esker, zuek egiten izaten lan horri esker, esan dezakegu gaur egun Hernaniko egoitzan ez daukagula COVID-19an positibo eman duen kasurik. Beraz, eskerrak eman aizkizuet, etxez etxe lanean zabiltzatenak zen hori koordinatzen izaten nahi. Eta gero egoitza barrun lanean izaten garbitzailei, klinika laguntzailei, solairu arduradunei, erizainei, medikuari, psikologo eta monitorei, gizarte langilei, sukaldariei, fisioterapeutari, eta baita mantentze lanetan izaten langilei, zein harrera eta administratzen zaudetenei, eta baita nola ez, baita gerenteari ere. Horri esker eta zuek egunero izaten lan horri esker esan dezakegu gure adineko pertsonak ondo zainduak dauzkagula eta ondo daudela. Bestetik ere, azpimarratu nahiko nuke familiak eukitzen izate jarrera ulerkorra. Badakigu oso egoera zaila dela, familiar bat eukitzia zarregoitzan bizitzen eta ezin bisitatu izatea. Baina neurri gogor horiek hartu behar izan genitun, batez ere beraiek babestu ahal izateko. Eta lehenengo egunetik mantentzen izaten jarrera ulerkorra langileon partetik edo udala partetik asko eskertzeko modukoa da. Eta azkenik aprobetxatu nahiko nuke protagonistei zuzentzeko, adineko pertsonoei zuzentzeko. Eta zuei esan, denen artean, denen lanen artean saiatuko gala egoera berezi eta komplikatu honi aurre egiten. Eta esan, animoa eta indarrak ez galtzeko eta eutxi egoten.